Bueno, gaurkoan Euskal Herriko klasiko batetaz hitz egingo dugu, eta dastaketa ere, gaur eguneko haren garagardoekin, edo ekoizle honen garagardoekin egin genuen, eta, hementxe, orain bi egun, dastatu genituen garagardoak. Lehenengo apartatuko litzaidake, eta, hori botellina izan zen, eta hori bota nuen sakarrantzina, kristaletara noski, Baina, hortxe ikusten duzue, ez dakit argi ikusten den, baina Napar Beer, Euskal Herriko benetako klasikoa, zeratik garagardo artisautzasko garagardoak estatu espainolean hasi zirenetik, punta-puntan egon zen garagardotegia, baina gerora historia nahiko korapilatxoa izan zuena, eta ni kuriositatez nengoen, ze Napar Beer, 2010 urtean eta konta hauekin hasi ginenean, edo konta hauek hasi zirenean bai Euskal Herrian eta bai estatu mailan hauek ziren estatu mailako txerifak, inolako dudarik gabe, gero hasi ziren Bartzelonatik ere eta agertzen maila bereko garagardotegiak, baina erreferente bat zen, estatu mailan Napar Beer eta bere kalaberatxoak. Bere buru ezurdura jebi antzekoak. Eta, esaten dizuenez, garai batean fama handiko garagardotegia zan, Sergiok ere laugarreko hitzaldi hura eman zigunean ere aretxe berdin esan zuen, ezta eurentzat ere Napar Beer erreferente bat zala, inolako dudarik gabe. Baina gerora, desagertu egin ziren, edo nironi gintzaia igual, garagardo mundutik eta pixkatxo bat aldendu nintzanez, erreferentzia edo galdu egin nuen. Baina egia da, Napar Beer eta gero laugar eta Gros eta beretzigi eta karneken ere ateratzirela eta hau erreferente izan zena, bigarren maila batean gelditu zela. Eta ni harritu nintzen, garai batean, kontaktua ez, erreferentziak eta galdu nituelako, eta derrepentean, gorria berriro aurkitu nuenean, eta bendik ere garagardoak egiten zituztela enteratu nintzanean. Napar Beerrek, egia esateko lehenengo garai haietan fama eta sona handia izan zuen, Iruñean eta Bartzelonan tabernak ireki zituen, ez dut uste Bartzelonan fabrika irekitzerik ailegatu zirenik, baina Napar BCN izeneko ura izugarrizko tabernakulua izan zen, gainera Bartzelonako erdi-erdian, zentro-zentroan, eta ura ere, orain dut garratzegoen. Eta, esaten nuenez gerora, fabrikaren arteko eta bi tabernen arteko zatiketa bat eman zen, nik askoz hemen ezagunago dugu Napargar, gaur egunen Castillo plazan dagoen tabernako kidearekin izan zuten desadostasuntza bat, eta hura atera egin zen baskidetzatik, tabernarekin bera independente jarri zen tabernarekin, eta Napargar izena jarri zion, Napar Beerrena aldatuta, eta Bartzelonako desembarko ura hasiera batean txartu atera, baina gerora desagertu egin zen, eta nik ez dakit, igual bere itariko baten Bartzelonara bizitzera joan zelako, edo segetik ireki zutenan
Katalunia aldean, baina, bueno, egia esateko, garaiak halakoa ziren, begia oso zoroak genituen gara hartan, eta Bartzelona estatu mailakoa erana muina zen, estatu mailakoa, eta ziurrenik kontinente osokoa baita, halako kontuetan. Eta, bueno, fabrika hori bai mantendu izan dela beti, eta nindik ere, ametxe duzue, diardu halako garardoak egiten. Beraz, bueno, jakin mina hori nuen, ezta? Garai bateko Napar birura, karo, ze garardoak ere, artisaskoak barne, lehenengo garardo haietatik orain daudenetara alderatuta, asko aldatu dira. Ni berez, bi baina ezberdintzen ditut, lehenengo maila edo, punta dauden eta hain ezagunak diren, aipatu ditudan lauak, Gipuzkoaldean eta Gros eta BBP izango dituzke, nik uste zona handiena eure pila dutela, ez da gero Bidasoa eta Malagizona eta beste asko dauden, eta hemen Bizkaian Dranken eta Laugar. Hora, kontu frikietan, gero badakigu, Boga eta, aspaldianik, Estatu Espainoleko lehenko garardo, artisauzko garardoa, Arbela Itzanaien, Jesus, orain ez zait ateratzen, Arbela Itzanaien, mekatxela porreta. Bueno, itzen du hortaz Euskal Herriko garardoen historia hura kontatu genuenean. Hori esan dizut, hau laurak izango genituzkela gore mailakoak, Galagart eta gero baita ere ane Siberia gaztitzen, baina, nik uste Euskal Herri mailan eta gero Nafarroan nik egia esateko merkatu ez dut askorik ezagutzen. Napar betiko zona dugulako, baina orain txedo dena askorik, ez dute bat ere, garagotegi bat berarez ezagutzen. Zerota horretxen zeak egin nintzen handaztaketa egiteko, Alaban pentsatu nuen lehenik eta behin, Garagartekin eta, baina Garagarteko garagado asko falta zituzten, baiasek ere ez zuen, nik nahi nituen garagado ezberdin kopurua, portafolioan edo web-orrian salgai, eta orduan, Nafarroa jota okurritu zitzaidan, eta duntxe, okurritu zitzaidan, Napar bide ere oraindik hortxe egiliko zela, eta hementxe latatxoak. Eta, esaten duenez, bigarren mailako gero beste garagado batzu dela Sagra, eta nolabait gelitu zianak, azerako errezeta eta garagado mota haietan. Egia da, Lasagraren peileil bat tastatuta, aintzinako garaiak datozkizula berriro ere mingain puntara eta hortik burmuinera. Eta orain ez ditugula maite lehen genituen beste. Zaporeak eta evoluzionatuz doaz, eta orain beste gauza batzuk askoz ere hardcoreagoak gustatzen zaizkigu. Eta Napar berrekin hori zen inkognita. Bigarren maila horretan gelitu ote zen, edo besteek bezala evoluzionatu eta oraindik ere gauza potente askoak egiten jarraitzen ditu. Nik goratzen naiz, hemen badago Aker izeneko bat, baina beste Aker esan nik uste, edo Panterarena. Basuten bere garaian bere zer izan zuen garardo bat, eta gero harin desagatu zena, ze oso zaila zen ondo egiten, eta hura zen blakipa bat. Izan behar zuen malten tostadoen edo txikor kontuen zapore horiek, baina gero zera lupularekin kombinatuta, lupulak dituen usai horiekin kombinatuta. Eta egia esateko saia zen, horren inguruko publiko bat bilatzea, ze oso frikia zen, eta ondo egitea baita. Ze nahiko bi kontzeptu nahiko kontrakoa dira, lupularen gozotasun hori eta gero malten txikor kontu hori. Eta, saia zen blakipa bat egitea, eta laster batean
desagertu zen, baina Naparbirrena ederrazko atzegoen eta gero, esateko, garaile batekoak, ZZ Top adibidez, Amber Ale bat, ura klasikoetan klasikoena. Hasi, ni, bi partetan bere banatu nuen dastaketa, alde batetik estilo tradizionalagoak, Naparbirrek, gari baten Alemaniako estilo tradizionala jorratzen bai zituen, ederrazko, eta hortarako, baizen bat, jefe baizen bat hartu genuen, hementxe duzuen Schwarzbier bat, garagardo lager bat baina beltza, eta gero mote zala geles bat, geles baina potentzian direkin. Lehenengo bloke hortaik, gelesa izan zen gehien gustatu zengoena, inolako dudai gabe. Eta lehenengoarekin, irudiak eta jartzen baditudan, lehenengoarekin hori izan zen arazorik handiena. Ez zigula askorik esan. Jefe baitzen arek, jefe baitzen die baizen orain ez dakite txuria edo garia den. Baina garizko garardo bat zan, franciscaner bat izango zena, dana dakoa, baina txispa falta zitzaion. Nahiko zuzena zen, ahoan eta, baino tita batean desagertzen zen. Egun gustatu. Igual, beste publiko batentzako, garagatu kontutan eta hasten dagoen publiko batentzako, izango du nolabaiteko zentzua. Baina, garagardotan ohituta dagoen pertsona batentzako, edo, tabernatan ohiko rubiak eta tostadak hartzen dituen pertsona batentzako, Bardenaz izeneko jefe baitzen hori, etzen batere erakargarria, eta orduan, hortxe gelditzen zen. Esan beharra dago, lau dituztela web horrian eta basikoa balida bezala, ez dakit bata Bardenaz, Irati eta, Nafarroko lekuen eta izena dute, Oktoberfest bat da bat, baizen bat, besteiak ez da ez dut goratzen ondo. Alemania takerakoa dira, laurak ere. Hori dira basikoak eta horiek boteiatxoan saltzen dituzte. Eta gero beste guztia ja latetan, frikadapienak lateta joaten dira. Eta, hoxe. Beraz, basikoak, iguale, askorik ez aizizue gustatuko. Arretxekin txartu hasi ginen, baina gero pizkanaka, amentxe Lobis Black, izan zen bigarrena, hau ere Alemania tankerakoa, hau da, Alemaniako lege horri jarraiki, lau osagaiekin, legamia, ura, lupulo bat, eta malta, eta besterik ez. Eta honek izan zuen 5 graduko graduazioa, alkoholeko 5 graduko graduazioa, baizenak 5,2 zituen, Eta pizkatxo bat bera joan ginen alkoholetan, baina saporetan askoz gehiago. Txigortuak eta ditu, garagardo beltz bat izaki. Eta, nik gogoratzen ditudanekin, batez ere Txekiakoak eta Bujegovitxita beltza eta lehen heltzen ziren hemengo supermerkatuetara. Hori COVID eta gero hori guztia aldatu egin zen, baina gari batean heltzen ziren, bai Txekiatik eta bai eta Alemaniatik, 4-5 garagardo beltz lagerrak zienak, baina beltza zienak heltzen ziren gure supermerkatutara, normalen korte inglesera, baina aurkitu zen itzakeen beste supermerkaturen batean. Eta oso estiloari lotuta. Txigortuak eta, igartzen zitzaizkion, baina gero dira hoan badute tokezillo, ez dakit badute zera goxo bat, azukretua, hau bai, azukretua. Eta, hortan, hau, 6 bat, ondo. Beste apenko, honek 6 bat, ondo. Meistreina izan ziteken baita, baina, gertatzen da gurean, haulako lager beltzik eta ez duguna normalean edaten. Ohituta hoa gaude, hori Imperial Stout edo Guinnessa edatera, baina. Eta pizkatxo bat ezberdinak badira, bai. Baina, oso ondo, lager beltz bat. Eta gero, gelesa hartu genuen. Aipatu dugu jefe baitzen hasera batan, baitzen esan dizut ez dakidala garia edo txuria den, ze bata da baitzen eta beste da baize.
baize eta baizeban. Baize txuria da, eta baizen orduan izango da garia. Eta jefe legamia. Eta moterekin Marsbrau. Moterekin gertatzen zena, martxoko garagardoa. Zazpi, 6,9, alkohol volumena, gelez bok, gelek esan dugu argia dela, eta bok, Estre Galiciako garagardoa normalean bok terminologia hori erabiltzen dute, dauzkaten zenbaitzu garagardo etarako. Adibidez, 1906 zerako nik uste erabiltzen dutela. Bok dira Alemaniako garagardoa, baina normalen alkohol gehitxu hau eramaten dute. Festbier edo Oktoberfest garagardo baten antzeko, baina, karo, ez Babieran baizik eta iparraldelago. Orduan ja, Oktoberfest edo Festbier kontzeptu hori bok bihurtzen da. Eta, bueno, askotan ere terminologia klasikoan edo aker batekin erlazionatuta dago, bok estiloa, malta potente duen garagardo argiak dira, batzuk argiagoa, besteak iluntxagoak, eta, adibidez, bai Stefane, Korbinian izeneko garagardo ospetsua, doppelbok beltz bat da. Claro, hemen doppel bikoitza, orduan horre esan nahi du malta gehiago eta alkohol gehiago daukan bok bat dela, eta gainera Korbinianen kasuan beltza da garagardo bera. Askok ezagutuko duzu Korbinian, orduan, hemen garagardo beltza, hemen bok bat, hauen tarteko mixtura genuke, olako bat, Korbinian bat. Bueno, gelesa, elegantia, gozo ahoa, malta karga elegantia, alkohola ere bai, baina zitzaion ikartzen, eta, bueno, egiazteko, smash, edo mash, ez dakizelan den litroko jarra erraldo jori, horrelako bat edateko aproposa. Ez zuen bat ere ahoa nekatzen, eta gozo sartzen zen, gustuarekin, ez azukerarekin baizik eta, gustatzen zitzaigula, eta, bueno, maltako puro horrekin eta alkoholko puro horrekin, janari eskatzen duen garagardo bat, baita ere. Bestela ere, arriskutsua, bakarrik edan ezkero. Eta gerora ja pasatu ginean, kontu lupuleroetara. Eta bai, eta azkar ere birrinduz. 7. bat genuen baita ere prestatuta, baina ura bada espada ez genuen hartu. Hemen txasi ginean, ja kontu lupuleroekin, beraz klasikoa, naparbi, ondo. Klasikoetan, hartu genituen hirurak, orain hain modan dauden, orain ja ipak guztia dira Heisi IPA. Eta Heisi IPA horrekin harremanetan, lehenengo aker zen West Coast IPA bat, hau da, Kalifornialdeko IPA bat, hori dira, esan dezagun IPA tradizionalak, gutxi gara berazateko. Eta gero bi Heisi, bata normala eta bestea doblea, bikoitza. Hau da, malta gehiago eta alkohol gehiago. Batek 7,2 alkohol bazuen, bestea 8, osea, entzego parezido, Basegon beste bat 6,2koa, baina hori ez genuen hartu. Eta hiruretan ere, gariarekin nazten zen malta, eta bi hauetan, hau da, Heisi direnak, Heisi da turbio, esan genuen hori laugarreko festako bideoan, oloak ematen bai dio, pastositate kontu hori, turbio kontu hori, Heisi kontu hori. Eta, esan behar daukat, nahi, hau, hiruretan gehien gustatzen zitzaidan izan zela diferentziarekin, aker. Hiruretan ere
usaia gehien zuena zen, usai oso matojeroa zen, oso marihuaneroa, eta gero nola baita esateko eta ahoan sentitzen zenuarekin lagunduta zegoen. Oso mingotxa eta oso usaintxua hori, IPA klasiko baten zera, usainarekin. Eta, esan beharra dago, Kaliforniako lupulak izan zirela gari baten, IPAak famatu egin zituztenak estatu batuetan, eta gero ja, artisauskoaren moda guzti hori Ingalaterrara eta Europara barreiatu zutenak. Kaliforniako lupula dira gehien kotizatzen direnak, hotxe ditugu, amarillo, sinko eta guzti hauek. Eta pentsa, urrengo bideoa ardoena eta estatu batuena egiten saiatuko naiz. Baina, Napa Valley eta Somonako ardo ekoizleak edo upategiak kesu dira Kalifornian hainbeste hazi dela eta zabaldu dela lupuloaren landaketak matxak kaltetzen hasi dira. Ez kaltetzen, baizik eta perton dituzten Chardonnay eta Cabernet Sauvignon eta matx guzti horiek hasi direla marihuanaren zaporearekin kontagiatzen. Eta hori ardoak eurak kaltetzen hasi dela, ematen dizkie zapore berde batzuk ez direnak, bat ere, Cabernet Sauvignon izan dezake zapore berderen bat, baina Chardonnay batentzako, lakorik, esaten dizuna, Aker, primerakoa, oso klasikoa, baina gero jaiziak nik sudurra eta enien hainbesteko potentzialik somatu, dabola, egia esan, mataren karga eta igartzen zitzaiola eta gozo egin zitzaigula, baina... ez dakite, igual irurak ere nahiko antzekoa zirenez, etzen hor egone, ez dakite, sorpresarik edo... Agian horretxekatik izan zen baita, baina, sudurra, aroma, ez dutela oso nabarmena. Eta nik hori bota nuen faltan. Eta gero, azkenean Aker gara da mingotxagoa zen, beste bihaue baino. Bata olorik ez da besteak oloa bai eta orduan suabeagoak zian eta horretxegatik iguale, segun eta nola zuzendu daztaketa emaitze diferenteak aterako genituzkeen, agian bai. Baina, impresioak orokorrian horiek izan ziren. Mote batez ere, elegantia, amarrekoa, hau ez da goinelako dudarik, Hellesbok izeneko garardoa, eta kontu marihuanerotan eta Aker baita ere, amar bat, oso perfila eta oso markatua, eta, garai bateko ipak zianak, getatzen dira, malta gehiago, eta oraindik ere zapore eta mingostasun gehiago dutenak. Eta jiziak, nik uste, laugarrek eta drankenek eta badituztela, nik uste, probatu izan ditugunak, konparaketak egitea ez dago ondo, baina nik uste, bintzat niri gehiago gustatu zitzaizkidela hori baino. Baina ez da dizut, biak ere, taberna batean eskatzekotan eta edatekotan, ez dut uste inolako penarik hartuko zenutenik. Zeberez, ondo daude bigarrakatuak. Beraz, laburpen bezala, esatea, naizta gora bera txua izan den Napar birren historia, oraindik ere mantentzen direla, ez dakit noainen jarritzen duten fabrika izaten, hori begiratu beharko nuke, begiratu zuek, aprobetxatuta begiratu behar nun daukan Napar birre fabrika, eta hori bai, web horria, garrakatuak eta lortzeko web horria, bidasoa eta mala gizonarekin konpartituta edo elkarlanean, beraz, bata bestearen eta Napar birren garagadoak eskura ditzakezue web horri berean. Beraz, primeran ere, eta horrek esan nahi du, Euskal Herriko ekoizleen artean ere, jarritzen dutela elkarlanean, eta gehiago,
mugek banatu nahi dutena, Garagardokotutan, jarraitzen duela tinko eta baturik. Hau da, Gipuzkoarrak Nafarrekin kolaboratuaz, garai batean gertatu zen bezala. Mentxe, beste totake historiko bat gogoratu, Onjarbiko San Martzialek Irungoa dira, Onjarbikoa dira Amago del Puko konturi, ezta? Gogoratu ez zela esan frantsesen kontrako erresistentzia bat, Frantsesa bai, baina haiek Nafarroko erregeen meneko tropak ziren, eta nahi zuten, Gipuzkoa eta Nafarroa berreskuratu. Beraz, nolabait esateko, Euskal Estatu subirano baten kontrako garaipena ospatzen dutela Onjarbin. Hori ere, izan kontutan, frantsesak, hementxe Naparbir mantentzen du maila ona, ez da kontu guzti horiek, eta gora bera guzti horiek, eta veterano batzuk, gazte mantentzen diren veterano batzuk, eta modan dauden gauzak ere jorratzen dituztenak kontu honetan, Hazy Dipa bat, Double IPA, eta beste kontu hauek. Baina, betiko klasikoak mespretsatu gabe, eta hori oso puntu ona da. Hala, pues, venga, besterik gabe, eta buen artio!